Eneko zelan, aurtengo ikasle finak dira, ezta? Ba, ez dakiz ere esan. Idatzizko lanak aurkezten dituzte hori bai, baina batzutan ez dakit benetazkoak diren, bakizu. Ikasle petrolak eta gero lan bikainak aurkezten dituzte. Eta badakit egiazkoak diren ala ez jakiteko tresnak badaudela, baina hori lan gehiago da guretzat. Aizu galdera bat, Eneko, zu txikitan loritua zinen. 3 bider 3 beratzi, 3 bider 4 12. Lorito. Bai, ia dana buruz ikasi eta gero azterketetan dana botatzen duten horietakoa. Bueno, bai. Ba, adimen artifiziala lorito bat bezalakoa da. Asko esaten du. Baina pentsatu, gutxi. Guk ikaslei pentsatzen irakatsi behar diegu. Pentsatzen! Aimak! Adimen artifiziala aintzinako lorito berria izan daiteke. Guk hobe dugu pentsatu, ikasi eta adimena 4 haizetara zabaldu.